basoan antxe bizi dira, solas eta jira biran. Gure janari potiok irarriak jaten, eta eten gabe abesten. Garrapa ditut potiokiak! Garrapatuko zaituzte, bai horixe! Egiten dan azken gauza baldin bada ere! Inork ez du akituko gure erriska, eta lasai bizi gara. Gure janari potiok ikarriak jaten, gugauta eguna beste! Potiokia. Loi gehiago esan nahi alduzu? Berkai, zugarritasun hori, baina loi ustak askartzen ari dira. Nik nire loia behar dut! Erresumako nekazari guztiak honetan lanean ari dira potoltasun hori, baina... Ja, nire nekazariak inozo utxak dira, eta baita eiztari hartxuak ere. Bai, zugarritasun hori, baina zer egin dezakete nekazari gaixoek. Nekazari trebe bat aurkitu, horretarako lur berrira joan behar badut ere. Baina, loditasun hori, mamoak inoiz ez dira lur berera joaten ausartu, horrexegatik da oraindik berria. Ez zaita xola, nekazari trebe bat nahi dut. Nekazari zan jakitunten norbait. La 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 la. Azen horiak ere molatxa eta hilerrak. Oso goxoak eta oso onak zuentan. Barazki potxoki garriak potxoki txiki oso zantxoak azteko. Osasunaren zatonak izango dira, baina niri ez ezkitartzekin. Amona mantagorriak, maldareko zene ditu barazkiak. Martxa honetan bera ere barazki bilakatuko da. Dagoeneko bilakatu ezpada. Ah, zerbetik ote dute engustu txara osasunaren zatonak diren gauzak. Nire sakelean sartu ditut! Baitik ideia obea dut! Zertan ari zara lotxagabe! Baldaren platerera pasatzen! Ideia ona izan da! Beno, dirudien ez zuetariko norbaitek ez ditu barazkiak estimatzen. Ni saiatu naiz beraiei esaten potxoki aita! Ezin da osasuntxu hazi barazkiak ondokoari eman ezkero! Bidaz horrexegatik eroiz ezkitzu bila sakeletik, ez da perketx. Otxokitik, jokikasi egin behar dute zenbat lan ematen duten barazkiak nekazari. Beno, niri ongi datorkiak elaguntza pixka bat. Ongi. Zuk ez duzu egin behar ibaldar, zu jantzen ditu ez zure barazkiak. Baina agia zerbait ikasiko dut, potxokiaita. Agia zerbait ikasiko duzu baldar, bai, agian. Badaki zergatik ez dugun itxas armadarik. Bai, zergatik baloitzu. Bai, zergatik. Norabide okerrean ari zarete arraunean, inozoa. Barkatu, loitzu. Bai, barkatu. Oh, lur berrire iristen garenerako, lur zarra izango da. Zergatik dituzte patatek begiak, nekazari? Ba, patata mozorro eta tozenean ikus alditzaten. Noski! Orduan alegin du! Barazkia biltzea ez da jatea baino obea! Hau inoiz ikusi dudan gauzarik ederrena da. Bai, ala da, ez da sekula maitzen. Bai! Erraldoiak eraikitakoa izango da. Bai, bai, oh, bai! Da, zerbait dator? Bai, nondik? Zer dela uste duzu? Da, etxe bat aramaten zingirako arratoi talde bat irudite. Non! Ah, bai, hor non dauden! Da, behar bada hori erraldoien etxea izango da loitzu. Gure gazteluaren bikoitza dirudi edo, handiagoa, mundu hau benetan harrigarria da. Bai! Guazen hemendik erraldoi batek guikusi baino lehen. Nekazari bat aurkitu eta guazen etxera. Ba, bai! Kakatzu! Bai? Kakatzu, gu iruro bakarrik etorri gara ez da? Bai! Orduan, nor de montre dago nire atzean? Ze alizarete lelo, oie! La, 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 la,
lana. Atxeden aral dezakegu une batez, nekazari. Barazki armairan ekartzea lango gorra da potxokiaitak esan duen bezala. Bai, alaxe da, alaxe da. Oh, ezin dut ulertu zergatik egiten dugun honen beste lan. Inork atxegin ez duen zerbait analizateko. Ezin dut ulertu. Nekazari, zergatik dira barazkiak hain ona? Hori inork ez dakizi urlotxakabe. Baina nire teoria zera da. Barazkietan begiz ikusi ezin ditzakegun gauza txikiak daudela. Gauza txikiak, eh? Untxi jauzkariak, nekazari! Zu hemen inguruko nekazaririk azkarena eta honena izango zara! Erresuma guztikoa! Mundu guztikoa! Guk nahi duguna hain zuzen, arrapa itzazue! Mamak dira! Jufi, gureak dira! Oh, bai, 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 bai! Laguntzaileak ere eramango ditugu. Hoiek ikustean postuko da mandoputz. Bai! Ez digu beste hilabete batez oiurik egingo. Potxokiak, potxokiak! Zergatik ekartzen dizkidazu beti potxoki urdinak! Baina errege borobiltasun hori, handiena munduko nekazaririk jakintzuena omen da. Bai! Egi alda! Munduko nekazaririk azkarrena eta onena zarela! Bueno, nike nuke! Bai, nekazaririk barazkiek beraiek azakiten baino gehiago daki! Gauza txiki horiek bezala, inork ikusi ezin ditzakeen neurrikoak! Ikusi ezin ditzakenak? Zuk nola ikusten dituzu? Entzu, mandopotz. Eizari ezerbait esan didate zuen ustak askarrez. Arazoa konpontze bat dudutziko aldiguzu joaten. Joaten utzi? Beno, nik... Eitzaron pixka bat. Ez badiezu joaten usten, agian ez dira gogor saiatuko gure usta salbatzen. Oh, kondar, nik ez dioti hori joaten usten. Nik horrela ongi pasatzen dut. Badakit korpustasun hori, baina beraiek ez. Beno, oso ongi potxokiak, salbatzazu eguren oi usta eta aski utziko zaituztegu. Hau da inoiz ezagutu dudan azpilerik handiena, Baldar. Horreta mentzatzurekin ados nago. Tira, potxokitikiak, usta bat ize gertatzen zaion jakiteko bertara jo joan behar da. Eta ongi ikertu. Ah, nahiago nuke espinak esaltzen dauden hilar eta zenarioak ikertu. Eta perkatz, hori etxera itzultzen garenean ikertuko dugu. Ah, joaten utziko digutela uste alduzu. Baenago hain ziur, mandoputzek ez daki egia zarten. Ez daiz bat ere firatzen, baina ideia bat du tokionetatik joan gaitezen. Beno, nik uste dudan ez zera. Odiak, baina zer! Zure loi ustak ez du inungo urraldaketarik eta potxokitu egin behar zenuke. Potxokitu? Baina usta nola potxokituko dugu? Beno, ibai ondoan bombalantegi zar bat ikusi dut. Beregintza zue hemen egin ditudan marrazki hauen arabera, eta ur korrontea lortuko duzue, eta zuen usta berehala potxokituko da. Ene baito inituzte, nekazarik inoiz ez du aitzurra usten. Indartzu antolaitzazu bilaketa taldea gu bila jarraituko dugu. Kontuz jetxi dezagun odi hori. Bai. Bai, itxuran azkarria duela. Usain ere alakoa zut. Hortzi zugarria ateratzen du. Ara ez idazuen hiri begiratu, zapure eren azkarria du. Nekazari itzuli da. Ongi irtengo dela uste alduzu. Azken bombak atzerantz egingo du indarra, gure nahi abeteaz. Oh, gugosi gara, nekazari. Badaki, potxokitikiak. Egintza zuelo pixka bat eta bihar tripontzien opila jango ditugu. Ez natzeko garaia da, potxokitikiak. Barazkieta zametxetan ari nintzen. Arritzikoa da baita nire, eta zu denak jaten ari zinen. Nire gauza bera egiten ari nintzen. Bai, primera nari da. Eta guztio dakizu ezer egin. Badaki gunek azari. Prez gaude. Oh, bai. Bai, eta aukera bakarra izango duzu, Baldar. Lotxagabe eta Baldar, ia, prez gaude. Erne egon dio kurik bultzatzeko. Olai! Otziko aldirazu, mila esker. Potxokiak ies egiten adoa. Horin potxokitikiak, odio horren gainera. Bai, ia, guztiak, guztiak! Bugi, Baldar! Banoa, banoa! Sentitzen du potxokitikiak, baina era bakarra da. Arrapaditzagun txoro horiek, ea! Da, loitzu, beraien buruak preso egin dituzte. Bai! Zertan dabiltzala uste ote dute txoro horiek? Da, ies egiten? Guazen atzetik!
Zeda entzun duzu eta naiz eta txori baten aurrian egon, ez zaretela jotzeko gai, eiztari altxuak. Da, bai. Mila esker bihotzez. Hine potxokitxoak guztian bile ibili gara. Eta miatzeko falta zaigun toki bakarra lokatzen gira da. Dirudienez, momo nazkagarri horiek baitu dituzte. Horretzen beldur naiz tripontzi, eta azkarri biltzen ez badala ezin izango dugu inor aurkitu. Kaixo, potxokieta! Kaixo, ne potxokitikia, ki ez egin alduzu, Ez genuen lortuko nekazari gabe! Tera, gute, nuk urazpitik ez egitea lortu dugu eta... Oinak ere, lusti gabe! Ha-ha! Potxoki horre gure usta salbatu du, kondar! Bai, loditasun paregabe hori. Potxokien artean ere, potxoki horak badaudela, dirudi. Nik enuke horren beste esan. Manda putzerrege, potxoki eki ez egin dute. Baina nola! Beno! Loitzu primeran erantzun dio nire galderari. Dur, hemen txeduzue gaurko bazkaria! Barazki potxoki garriak potxoki txiki osasuntxo entzat! Beno, hemen gaude berriz ere! Horrenik ez dut atxegin barazkien zaporea, baina hau izango dut jatea! Zuzen zaude lotxagabe! Nekazari dioen gauza txiki horiek aurkitzea nahi nuke! Ordu alzken nuke barazkiri jan beharko! Gauza txiki horiek bakarri jan beharko genituzke!